Hasteko bilduko kide guztiok eskertu nahi ditugu egunotan jasotzen ari garen atxikimendu guztiak. Izan ere, asko dira Amasa Bilabonako kaleetan euren sostengu eta atxikimendua adieraztera hurbildu zaizkigun herritarrak. Erasoak eraso bildu sortua da, eta geldiezina den bidea hasia du. Egoera politiko nahaspilatsu honen aurrean honako hausnarketa hauek plazaratu nahi ditugu. Lehenengoa, Espainiako Auzitegi Gorenaren epaia guztiz politikoa da. PPek presionatu eta PSOEko gobernuak emandako agindu politikoei jarraitzen diena. Beraz, ez du inolako oinarri juridikorik. Bigarrenik, ilegalizazioa Euskal Herrian zabaltzen ari den prozesu demokratikoa oztopatzeko helburu bakarrerekin eginda. Hirugarrena, Espainiar estatuaren erasoa ez da Bilduren kontrakoa, Euskal Herri osoaren aurkakoa baizik. Beraz, demokrata orok erantzun behar dio eskubide zapaltze honi. Laugarrenik, hauteskunde demokratikoak izatea Euskal Herrian eta Amasa Bilabonan ezinbestekoa da. Ondorioz, gure herria osatzen duten eragile politiko, sindikal eta sozial guztiekin, eraso honi erantzun bateratu bat emateko prestutasuna adierazi nahi dugu. Eta bukatzeko, Auzitegi Konstituzionalak erabakitzen duela, Euskal Herriko eta Amasa Bilabonako ezkertiar eta independentisten indar metaketak, indarren biltzeak, egoera politiko aldatzea ekarri duela ikusi dugu. Gaur eta hemen, bide horretan jarraitzeko konpromisoa berresten dugu. Aukera eskura daukagu. Bildu gaitezen aukerara. Bildu baita aukera. Programa hau, gure hautagaitza guztia bezalaxe, herritik eta herriarentzat sortua da. Horretarako, Amasa Bilabonako eragile eta herritarren ekarpenak jaso dituen programa bat sortu dugu. Izan ere, programa honen eta hautagaitza honen helburu bakarra, herritarren zerbitzura egongo den udaletxe bat sortzea da. Beraz, herri programa honen ardatzak honako hauek dira. Hirigintza sostengarri eta jasangarri bat aurrera eramango duen politikak praktikan jarriko dituen udaletxe bat izango gara. Emakumeen eskubideak defendituko dituen politikak martxan jarriko dituen udaletxe bat aurrera eramango dugu. Berdintasuna eta parekidetasuna oinarri izango dituen politikak ezarriz. Bestalde, Amasa Bilabonako nekazal produkzioarekin konprometituko den udala izango da. Lekuan lekuko produkzioa eta bitartekarien murrizketa oinarritzat izango dituen politikak aurrera eramango dituena. Herriaren euskalduntzerako neurri zehatzak ezarriko dituen udala izango da. Kulturalki ere, herri bizia izatea nahi dugu, eta horretarako udalak bere esku dauzkan bitarteko guztiak jarriko ditu. Kirola eta herritarren osasuna sustatuko dituen udala izango da gurea. Azken finean, gure udal gestioa gardentasunean, zintzotasunean eta herritarren parte hartzean oinarrituko da. Demokrazia parte hartzailea deitzen zaion hori praktikara eramanez. Izan ere, Bilduren programak gazte naiz heldu, kaletar naiz baserritar, merkatari naiz tabernari, herritar guztiak bilduko dituen udal gestioa aurrera eramango duen koalizioa da.